Askotan, pentsatzen dugu haur literatura entretenimentua besterik ez dela, baina askoz gehiago da. Liburuak eta ipuinak funtsezko tresnak dira haurren garapenerako, eta Mirentzuk oso ondo daki hori. Kaixo lagunok, eguerdion, eta Mirentxu, mil esker etortzeagatik, eta zelan txukun naiten naizean. Bai, ikuste? Noski baiet. Bueno, Aria argitaletxeko arduraduna zea, Bai. eta zer da zehazki Aria? Bai, Aria hasiera batean duela 2 urte abiatu zen, eta Arpidetza proiektu bat da, bai? Arpidetza, hau da, nik aurrari hilabetero bidaltzen diot opari bat postontzira. Bai, jasotzen du postontzian opari bat, nik aukeratzu dut liburua, sorpresa bat da. Eta gurasoentzat ere dokumentu bat, edo hori da, hilabetero sorpresa txiki bat. Sorpresa bat, goxatzeko, esitzeko, eta azteko zatikan. Esaten duen bezala, ez da, liburu ez dia bakarrikan denboa pasak, baizik eta esitzeko dia, ez da? Bai, esitzeko, ez beti, Goxatzeko ere, bai? Goxatzeko, plazer hartzeko, irudimenezko munduretan sartzeko, ukitzeko, irri egiteko, bai, hori guztia. Bueno, eta badaitare irakaslezea, ez da? Saran bertan? Ez, izan naiz irakasle, luzaz, 20 piko urtez, izan naiz gero formatzaile ere, eta orain horretan ari naiz, eta bestaldere formakuntzan, bai. Ongi, eta sukalden seguru abila zehala, ez da? Jale hona naiz, moko fina, baina sukaldean gutxi. Bueno, antxo batzu prestatuko ditugu, onduta limoietan, irineti pasa fregitu, gero irugila errata tipulinaki marmelada bat prestatuko deu, eta hori gutxi balitz, maionesa bat egingo deu. Ali hola limoiduna. Lagunduko nauzu? Noski, zunei liburuk irakurtzen bai, ados? Asko gustatzen zait, Bai. Usiet, marrazki asko, letra gutxi, nire alabak ikiarri gustu hartu ditu. Baina marrazkiak irakurri behar dira. Bai, eta marrazkiak hobeto irakurtzen ditugu letra baino. Bai? Ba, ongi beraz. Mundiala. Adilaunak zailo erra atorreta. Beno, lagunak, eta Mirentxu, garatuko izuet pausu, nundik noebiliko gehan, antxo hau ekiteko garaian. Ikusten zuen bezala, antxoia garbila daude, eta ingoituguna da ontzen jarri. Ontzen jartzeko, botako jo limoien berrindura, zuko pixkat, eta baratzurila, perexila, eta hor utziko ditugu 10 minutu, gero irineti pasa prehitu, eta mermelada baten gainen jarriko dugu. Mermelada ingo deuna da, hemen tipulina dazkau, txukunduko ditugu, sustarra eta txortenak kenduta, txiki-txikiin, ondo goxatuko ditugu, goxatuta daudenean irugilarra gaituko jau, eta gero jarriko jau, kafia, kakaua, baratzuri, hemen dakau ardo zurila, dakau estila, azukre beltza, eta baita ere piperrautza. Horrekin bukatuko dugu goxatzen, ikusiko dugu birrindu edo puntxo malin bada hola utziko dugu. Hoi izangoa gure plateran oinarria, jarriko izki dugu antxoa gainean, eta gero ingo dugu ali hola limoiduna goxatzeko. Ados? Ederki. Bueno, eta hau esan da, behitu, hemendikan jarriko zu, 3 limoien birrindura atea behar dugu. Bale? Birrindura ateatzeko, hemen txe, ateako dugu azala. Bale? Eta, ateako dugu, batei irurai birrindura eta gero baten zukua. Bale? Eta bertan jarriko dugu. Bale, hoi zure kontu. Gero, baratzuria txikituta botako dugu ere bai, ale bat nahiko izangoa. Bale, txiki inda. Eta gero perexila pikautare bai jarriko dugu. Eta ningotena da, tipulina txikitu eta goxatzen jarri. Bale? Ongi. Bueno, kontatu, Aria, sortu zen nun, zuzea ardura duna, baina sortzaile ere bai, ezta? Bai, nik sortu nuen bai. Zer bihar ikusi zen duen? Nahi bozu, ez dakit gehiagin nola abiatu zen, ideia, baina ni irakaslea izan naiz, irakasle nintzen, luzaz,
eta egia da albumak, lehen ikusi ditugun horiek, asko irakurtzen izkiela nire ikaslei. Eta ikusten nuen, hola, album hori ilustratu horiekin, zerbait pasatzen zela, plazer handia hartzen zutela, batzutan irakurketa eskolan, irakurketa, lehen ejan duzuna ez, testua eta hori. Bai, nik gertatzen, nik gazten izan nien, gaina ni irakurketa beti matematikan eta soinketan da oso ondo, baina irakurketan mikatxiz lamar, letra eta danak aldatzen ditun, da alde batea deste, irakurtzen iriki liburu eta dana letras bete eta goiti bera. Ja, atzea pauso, ematezin. Baina horiek irudia askokin datoz, ez da? Hori da, eta orduan azkenean nik talde osoari irakurtzen joanean, bazen testua eta irudia, eta behar zituzten testua eta irudia biak azkenean uztartu ez, ipuina ulertzeko, eta ikusten nuen hor, plazer hartzen zutela, eta euskara maila apala zuten ikaslek ere, hor, gozatzen zutela, eta euskaraz gozatzen zutela, bai? Eta horrekin nintzen pixka bat, gero bazen ere, albumak ezagutarazteko ere Euskal Herrian badugu orain ekoizpen polita, badira sortzaileak, eta nola ezagutarazi hori, bai? Hori. Eta behaz, liburuen bidez, Euskara nola etxeetara sajarazi. Bai, hori entzutenien baizu Kike, Amonagiz, eta horiek beti errateute ez, bizi behitze prozesu hortan, ez dela dena eskolaren kontu uzten ala. Behar dela gurasoek adibidez badutela horien funtzioa, etxean, adibidez. Askotan ez dela nahikoa. Hori da, eta batzutan badira baituzu pilota euskaraz, edo baina etxean ere, liburuaren bidez, hizkuntza aktibatzeko manera bat zela etxean. Eta toki bat egiteko, baina goxotasunean. Ajeman hortan. Ez azkenean jartzen zira zure agujarekin, sofan, ajeman hori, liburuarekin. Egiten baduzu main joko bat, ongi, ez? Baina liburuarekin, adibidez ezin duzu afaria prestatu eta aldi berean liburua irakurri. Hori egiteko behar duzu gelditu. Denboatxo bat hartu, ez da? Eta... Hori, leheno bazkaldu eta zukaldatu zu inguruan itezen, da hori galtzen nahi da, eta pixkat goxotasun hori. Goxotasun hori. Eta goxotasun hori, eta plazer hori euskaraz bizitzea. Hori zen miskat ideia. Eta hori nintzen, nola egiten aldut. Eta existitzen da, pentsatzen dut gazteleraz ere, eta bada hemen ere zarautzen beste liburu denda bat hori iten duena. Arpidetza moduan, azkenean nik aukeraketa hori egin, eta liburua bidali agujari postontzira. Egiten dut hola pakete polit bat, ematen dut bere izena. Oparitxo bat izango. Oparitxo bat, bai? Eta gero idazten dut dokumentu bat gurasoentzat, euskaraz eta frantsesez. Ze bazen ere nola egin guraso erdaldunek euskara pixka bat etxera eramateko behaz. Hor pixka eta azaltzen dut. Bestela distantzi hori, goxotasun hori badanon arten izateko, ez da? Hori da, eta naiz eta euskara ez mintzatu, nola egin euskarazko liburuekin une hori partekatzeko agujarekin. Eta baina gero dokumentua etzen askiz, bazen ere ez badute euskaraz irakurtzen, nola egin. Beraz egiten duguna da, liburuaren testuaren audioa grabatzen dugu. Eta hori entzuten alda. Hori da. Hori pixka berezitasuna. Nik hori nuen hasieratik nahi, euskara etxetara eraman, baina behar diet bitartekaritza zerbait proposatu, ez da insimple. Eta hori nor da euden liburuak ekarri dituzunak edo ipuinak, ere entzun aldia? Denek badute QR kode bat, eta jartzen altzira zure agujearekin, euskara ez baduzu irakurtzen, adibidez, entzuten alduzu, baina aldi berean euskaldunek ere hainitz erabiltzen dute, badiez autoan zarela, edo hartzira afaria prestatzen, uneetan ematen duzute, ipuina entzunen duzu, eta... Ikasteko, oitzeko, eta... Ongi ari naiz edo... Oso ondo, nahiko limoi jatea ezu. Ongi. Bitu, limoi jau, hemendik anarte ingo dugu. Osea, desente limoi dakabor, pixkat honea batako dugu. Bitu, hartuko dugu horrela, eta hau utziko dugu gehoia, maionez aiteko. Eta hemen, ateako zukua limoi batena, eta bertara botako dugu. Bale? Eta beste bat utziko duzu, zatik honi ere bai ateako dugu zukua, eta beste horri botako dugu, eta horre utziko dugu. Hauek listo. Bale, eta... Behaz, arpidetzaren ideia, eta gero
arpidetzan azkenan bidaltzen dizkiet beste argitaletxen liburuak, bai hori zen nire ideia. Euskal Egean argitaletxek egiten duten lana pixka eta intzinera ematea. Eta iten dezu liburu horiek hilabetero liburu berri bat aukeratzen dezu orduan, Hori da, bai, bat ez lau, ze badira adintarteak, bai, txiki-txikientzat, gero 3-6 urte, 6-8 urte eta 9-11. Hope. Eta behaz, lau liburu hilabetero. Bai, hori da. Bakazula nahiko lan, eta bakarri zaude honen danan aurrian, edo... Ez bakarrik ez. Baditut laguntzaileak, baditut banaketan laguntzen hautenak, liburuak paketeak egiten, eta... Zema paketi inbiar izate dituzu? Dependitzen du hilabeteak, baina, bai, ehunka janen duko. Ehundaka. Bai, da. Eta liburuak, zenek sortzen ditu? Orduan, batzutan argitaletxea erosten dizkiet, bai, edo jatorriz euskaraz idatzitakoak, edo itzulpenak, baina hauek ekarri ditudanak, hauek dira guk argitaratu ditugunak, bai, aria argitaletxeko liburuak. Azkenean, pentsatu nuen, argitaletxe gehienak egoaldean dira, eta interesgarria izaten altzela ere, zerbait zuen ikia, gureak egitea, beti batuaz dira, hori niuji bizki atxikia naiz euskara batuan izan behar dute. Euskaldun denak ondo ulertzeko, ez da? Hori da. Ondo. Baina bai, bazuela ere interesa ipajaldeko hori estandajean edo gure batuan diren albumak argitaratzea. Hori Euskal Herri osorako ere horrek balio du, eta ipajaldean iztegi aldetik, adibidez lexiko aldetik, batzutan hitz batzuk diferenteak direlako. Eta gero ona ere bai, esan dezuna kuerria jarri eta oskatzeko garaian, eta entzumen egiteko, eta belarri egiteko, eta jakiteko nola oskatu zehazki batuan, ez da? Hori da, bai. Eta adibidez guain martxuan, ze liburu etorriko dira? Orduan, martxoan izanen dira, ez da izanen aria libururik, baina apirilean, bai. Baina beraz, horrek argi dituzunan, ezin ditut erakutsi, sorpresak dira. Ados. Beraz, bai, izanen da komiki bat, eta gero album batzuk. Bale, hoi honea guain. Bai. Hau mendikan kenduko izut, hau listo, hoi listo. Bale, limoiak jarrituko martxan. Oso txukun aritu, baina. Oso txukun. Ezin jobe, guain txukun dugu behar dugu. Hau garbitza botakoet, hau ere bai. Hemen baratzuria eta perexilia falta zaigu, baina guain botako dugu. Lehen da bizikungo geha erreportai bat ikustea. Bai, ongi etorri jatetxera jungo geha, eta han beti ongi etorri jakzate. Ikusiko zuzea gauzak osokit dituen. Guazen bertara eta zeituan gaude gueltan. Egunon ekipo, Iker Etorri Castillo naiz eta ben gaude Ibarren ongietorrian. Ongietorri berriro ere zuen bigarren bizitan eta gaur plater goxo bat egingo dugu. Ongietorrian nik uste oindala 12 bat urte hartu nuela. Ze eta bian ere gurasoak hartu zuten eta urte pila bat lanin ondoren bazkenean banik hartu nun. Bereien testigua. Deneta ikiten dugu. Gosoriak ematen ditugu, baskariak ematen ditugu, ardoak saltzen ditugu, orduan hibrido bat ditzen diogu guk, baina denetari ematen diogu egia esan da gaba kenduta. Azkenean alegitzen gara produktu honena erosten, ondo lantzen, guk iten duguna da pintxuak egunean betikuak, gero momentuan ere pintxo beruak egiten ditugu, tostak ere egiten ditugu, goizietan, eta gero gure karta azkenean, hori, denetai dago, ez? Entzaladak, momentuko produktuak, arrainak, okelak. Sukaldera jaitsiko gara Gabrielekin, gaurko errezeta ikustera. Hemen gaude, ongi etorriko sukaldean, gure sukalde buruarekin, Gabrielekin, eta gaurko errezeta egingo dugu, legatza, barazki teksturekin. Jakin zazue, errezeta honek hainbat elaborazio dauzkala. Eta orduan banaka-banaka elaborazioak azalduko ditugu. Hasteko, azalore krema egingo dugu. Horretako, azalore hartuko dugu, berrindu egingo dugu, eta zuan jarriko dugu gurin pixka batekin kolori hartu dezan. Azalorea kolori hartzen duenean gazteiarekin eta berakatzekin elkartzen dugu, ondo birrindu, eta horrelaxe krema fin bat lortzen dugu. Errezeta hau Gabrielen errezetariotik atera dugu. Azkenean beti buelta bat ematen dio plater guztiei, eta kasu honetan legatza
Euskal Herrian oso egunerokua da, baina berak buelta bat eman dio. Jarraituko dugu espinaka kremarekin. Horretarako, espinakak bexamelarekin elkartuko dugu, ondo birrindu ere, eta horrelaxe espinaka krema fin bat lortuko dugu. Platera hau berria da, eta ondorioz ez dakigu sarrera eukiko duen gure bezeroekin. Baina nik uste gustokoa izango dutela. Jarraituko dugu beste elaborazio batekin, pipa kurruskaria. Horretarako, papel sulfurizatua bustiko dugu tempura batean, bertan pipak jarriko ditugu eta frijitu egingo dugu kurruskaria lortzeko. Plater honez gain, beste plater asko egiten ditugu, adibidez, gamba karpatxoa, belarri gixatua, horiek izango lirateke azkenean gure plater arrakastatxoena. Ondoren legatza prestatuko dugu. Horretarako, legatza ondo markatuko dugu eta berakatz refrito bat jarriko diogu. Elaborazio guztiak prestatu ondoren, gure platera montatuko dugu. Hasieran oinarrian espinaka krema jarriko dugu, ondoren azalorean krema ere jarriko dugu puntu batzuetan, eta azkenik legatza kremen gainean jarriko dugu, eta ondoren platera amaitzeko pipen kurruskaria gainetikan jarriko dugu. Bueno, agurtzeko momentu heldu da, hemen gaude gure artilanarekin. Ongi etorri izango zara nahi dezunean, Joseba. Agur! Agur! Hau pabikote eta gora lehatz hori, itxure garra, Bai. Ona. Mila esker, indezuen plater txukunagatikan eta jarraitu horrela goxatzen, eta goxatu arazten gainuntzeko behi. Gu hemen jarraituko dugu. Hau, hasiren neurrian neukiet, kolore pixka tartzen daia, pixka zua jetxi diot, ez erretzeko, guain batzu ja, eta irugilarra gehituko jot, bale? Eta zuk baratzuri hau inberezu txiki-txiki. Ados. Bale, txiki-txiki, bertan botako dugu, gero perezil pixkate bai, eta ja antxoko jarriko ditugu. Bale? Bai. Bueno, eta nola egiten dezu aukerak eta esan dezu, lau liburuzka desberdin prestatu behar dituzula, ez da? Hori da, bai, adinaren arabera. Adinaren arabera. Ze urtetako adinetan ibiltzen zea? Hori da, nondik noakoak dira, lau adin horiek? Hasieran niniak, jaten dut urte batetik goiti, baina batzutan hasten altzira txiki-txikiari, zure niniari liburuak irakurtzen, hori interesgarria da. Eta behaz bat bi urte edo jaten dut, gero 3-6 urte, 6-8 eta 9-10. Hala, gero 9-11 gehiago hori da irakurketa autonomorako, eta besteak dira hori duten helduarekin edo guraso edo horiekin diren helduak, bai? Eta aukerak eta nahi baduzu albumak dira gehienak, hor ikusi dugun bezala. Beraz, albumak izan behar du, netzalenik edizio txukuna, objektua bera nola egina den, testua. Bai, ilustrazioak ere bai emateu garrantzi asko ematen diozu, ez da? Ondia. Ilustrazioa klabea da. Ze berez, erraten da album on bat ezin da podcastean entzun. Ez da ipuin bat entzun eta ez. Albumak duen berezitasuna da irudiak eta testuak biek dutela historia kontatzen, bai? Azkenean badela uztardura bat eta elkar osatzen dutela. Eta elkar osaketa hori da interesgarria. Eta irakurtzen denean, heldu eta aujak ere, nola ibiltzen diren, gauzak irudian irakurtzen, eta pixkat detektibe modura, ez? Ara, aski implizituak diren elementuak badira, pixkat eskutatuak edo, eta hori bizki interesgarria da. Gero begiratzen jotean ze testua nola idatzia den, baduen pixka bat kutsu literario bat edo bai, azkenean idatzizko hizkuntzak izan behar baitu berezia eta ere eskakizun maila bat izan behar baita, ez da aurtsoak direlako izan behar dela zerbait simplea, ados? Bida interesgarri. Behin da berriz irakurri behar da, aurrenengoan etzea danakin gelditu bihar? Hori da, behin da berriz irakurtze horreia. Pelikula hon bat bezala, ez da ikustezula eta berriz ikustezula eta irugarrengoan gauza eta zoroitzezea. Hori da kalitatearen seinale bat, bai? Behitz atzera joateko gogoa piztu badizu. Ni uste nun batzutan nin nitzala despistatua. Ez, ala da. Hau hemen, ez? Bai, oso ondo. Eta ara, behaz hori testua, hizkuntza aipatu dut, eta gero ilustrazioak biztan dena ilustratzaile zoragarriak ditugu Euskal Herrian, baina kanpoan ere ez dira denak jatorriz euskaraz idatziak batzutan itzulpenak ere
badira, baina, ara, testu, irudi eta albuma beraren arteko Dana- hori... Eta hiru- nola egiten da hori bai. adibidez? Lehendabizi irudia dator, gero testua jartzen da, ipuina testua da... Biziki galdera ona. Nola lantzen dezu hori? Bitu, hori, ostotxokatea, Bai. eta ere bai txikitu eta berta gota. Ados. Vale? Bakizu askotan album batzuk eraikitzen dituzte batera, idazleak eta irudi egileak. Vale. Azkenean ilustrazioak hasik ez da hitz egokia, ez dute irudiek testua ilustratzen, baizik ados, eta ados. irudi egilea da eta testu egilea, eta biek elkarrekin kontatzen dute. Hori oso interesgarria da. Eta hori da, narrazioaren zati bat uzten zaio irudiari eta beste bat testuari. Eta hor da magia sortzen. Eta adibidez, zeratik nik ikusten unian, hainbeste irudi eta izki gutxi, Bai. beti komiki jakin zeratu dugu. Eta komiki baten antzak jo daka, edo komiki bat beste gauza da. Orduan, dependitzen du, bai, erraten da ere batzutan komikia dela hola prozesu horretan albumaren ondotik, aurrak berak irakurtzen duena, alere komikiak baduelako testu gehiago. Ados. Nik irakurri ditut komikiak irakurri gabe. Hori, Bakarrik irudiak ikusten. Baina zuk irakurri duzu irakurri gabe, baina adibidez novela asko irakurtzen duen jendeak edo helduak, ni bahne, ni ohitua naiz novelak irakurtzen eta komikiak irakurtzen ikasi behar izan dut. Nik testua irakurtzen nuen, baina irudiak enituen irakurtzen. Eta hori adibidez, novela bat danean, jendiak adibidez, berera egiten du, gero esaten du batzuk, igual irudira pasatzen dian pelikula bat sortzen da, hortikan da zenbat aldatu da, batzuk hobea indula, besteko kerra indula, eta komikitan ere antzeko zerbait pasatzea? Osea, batzuk irudian gauzat desberdin ikuste, o igual irudiakin errexo ulertzen da dana. Antzekotasun gehiago dakau. Bai, irudiak laguntzen du, gero ez dukentzen batzutan badirela olako utxune batzuk edo irakurleak berak bete behar dituenak. Bere xarma emateko edo... Ados, eta utxune horiek ez da dena irudian ere ageri behaz. Irakurleak bere irudiak sortu behar ditu, loturak eta edo ze unkitzen dion bere esperientziatik, bakizu? Hori guzia ere bada. Bai, esaldi berdinak askotan desberdin hartzeitugu, ezta? Bai. Ondo. Eta, adibidez, esan dezula, hainbeste liburu, hilabetero 4 liburu berri, danak zuk ez dituzula ikoizten, euskeratik hartzituzu, ore bai beste hizkuntzetatik pasatituzu euskerara, edo nondikan lortzen dituzu hainbeste? Bai, Euskal Herrian bada hainitz argitaletxe, eta aur literatura egiten duten argitaletxe frango bada, eta nik horiekin zuzenean lan egiten dut, eta nik irakurtzen ditut euskaraz argitaratzen diren hainbat liburu, asko, gero banoa ere unat etortzen naiz hilabetero alde zahera, Galtzago elkarteko irakurketa mintegian partartzen dut, orain laugarren urtea edo, eta hor ere irakurtzen ditugu, eta pixkat aztertzen ditugu liburu horiek, eta horrek hainiz laguntzen hau ere aukeraketan. Beraz, liburu horiek batzutan dira jatorriz euskaraz idatziak edo itzulpenak, denetarik bada. Eta hau dena lortzeko, esan dezu lehen oparitxo hori etxeaino iristeko, nola, nun eman behar da izena, nola hartu da parte Ariako proiektu honetan. Hori da, bada webgune bat, aria.eus, eta hor azeltzen da pixkat arpidetzaren proiektua zein den, eta hor berean arpidetza egiten alda, webgunean berean, eta Euskal Herri osora bidaltzen dut, egoaldera ere bidaltzen ditut, baitut 7 lujaldetan arpide dunak, eta baditut ere... Euskal Herritik kanpore baten bat, azkenean, hasieran enuen hori pentsatu, baina hori ustut erreportai batean edo, baditut 2 estatu batuetan, Kalifornian bat, eta bestea, zekit gehiago zein egitan. Eta bai, horientzat ere aukera ona da, zer nik iten dut lan hori, aukerak eta hori, badakite kalitatezko liburu bat iritsiko zaiela. Ze ona. Eta bai, eta gero baditut Barcelonan edo Frantzian, edo bai. Eta hau, hori esan dezula Barcelonan, Frantzian, beste hizkuntzetan oinarritu zego norbaitei ideia harrapatu duzu? Badakizu beste hizkuntzetan norbaiteko lako zerbait egiten du nikan? Bai, badakit frantsesez badirela olako arpidetza sistemak. Hola deitzen da, nola ezan, kutsa batzuk bezala dira. Hemen egoaldean bada Zarautzeko Garoa liburu dendak ere olako zerbait egiten du. Eta bai, hor pixkat bitartekaritza hori, audioa eta gurasoendako dokumentua eta hori da pixkatik ekartzen dutan
gehiagia, eta bai. Zen antxukun egiten dezun, Mentxu, ona. Bueno, hemen, botako deu. Itxura zuen honek. Ospin pixat, bai da, marmelada egiten hemen, Ados. Ikusiko zu, gaur berezi ingo dugu, zeatik botako dugu, kakaoa eta kafia. Eta kafea batera. Bila botako eskitxeu. Bai, kakaoa, pixkat, Kafia ere, bai, pixkat. Vale. Gio, azukre. Jo, ospina jandet. Botako jo azukrea ere, bai. Esti ja, nola mermelada inberdeu, gozua inberdeu, bai jo bai. Venga, botako jo. Eta piperra utza, azkenengo ikutu emateko. Bueno, mentxe. Bueno, eta ipuñek, emateunez beti irakurtzen deunien zerbait irakatsi behar digula, baina lehen esan dezu bai ondo pasatzeko, goxatzeko eta gauza askotako izan laikela, ez da? Egia da, batzutan nola erakusmai bat edo dudanean, jendea tortzen zai, bai, baduzu hori lantzeko liburu bat, edo bai, ez dut lortzen ere umea oera eramaten gauetan, eta jaiten egez eta magikorik ez da, eta ez dut ikusten literatura horretan, gutierrez, horrek nien hainbeste interesatzen, ez? Jokabide zuzen bat edo irakasteak, ez? Baina aldiz... Beti bai mesutxon bat, zerbait badoa, zerbait. Mesua baino gehiago bada gaia. Gaia. Eta gaia, aurrek gai batzuk gure artean bizi dira, gure partaide dira, eta bizi dituzte emozioak, bizi dituzte gertakariak, gerra, adibidez, edo... Bata da gai bat jokatzea eta gai hori itzuli batzuk ematea, baina gehiago horien gogoeta edo ibilbide bat pizteko edo, bai? Nik jaten dut kilikatzeko, ez? Txitxaro horien martxan garri eta... Ara, eta gero horiek inen dute horien bidea, horrek nago interesatzen. Eta ustea ere egoera horiek kompleksuak dira, ez ditugu simplifikatu behar aurrentzat. Ez dialako simpliak. Ez, hori da. Errealitatea da, eta... Hori da, bai, ez. Eta badaude gaiak adibidez, neguan, eudaberrin, edo udan, ikutu desberdinekin doazenak? Bai, badira, bereziki txiki-txikientzat, urtaroei buruzko liburuak, bai, batzuetan, bai, edo gabonet. Gauda berria nola dana loratzen da, edo gabonetan, ere, izanen dira gehiago negua, edo, bai, hori egia da. Baina nik gehiago aukeratzen, pentsatzen dut, ze liburu ez da oraindik euskara, ze gai ez da hainbeste tratatzen, eta hori saiatzen. Horregatik lehena izan zen Maleta, migrante txiki baten historioa, animalia baten historioa, eta hainitzen, bai, gai hori aurrek hor dute, hurbil, guk ere bidaso hor dugu, eta gertatzen dira egoera oso bortitzak, eta hori nola literaturatik, hori nola aipatu aurrekin, eta bai. Ondo. Bueno, Menentxu, bagoaz, aurraka hemen, Ura, Gio, behitu, hauek prajitu berituko ja. Gozia balimane holaxe gango nintu nire prejituko. Pixat ontzen utzita barroa. Gio, irinetik pasata prejituko ditugu. Behitu, marmelada nola di joan, Bai. Ia itxura erra daka. Inbiar deuna da gero maionesa, hola, pikante puntxo pixat eukitzeko hemen, bai limoi eta baratzuriakin. Eta ingo deuna da bitarten erreportai bat ikustea jungo gea. Ados. Gorbeiara jungo gea, lolian dago gure zai, eta ikutsiko zuen, aurrentzako ere zerbait oso ederra prestatu du. Oazen bertara. Eguerdion, Loli zein argarate naiz eta konturatu zate egun argila luzatzen hasi dula? Udaberria badator eta gaurkoan gure terraza, balkoi eta jardinetan egin beharko lan batzuk erakutsiko dizkizuet. Goazen bat. Udaberria ia hemen dago. Orduan udaberrian baditugu lan batzuk bai edo bai egin behar direnak. Adibidez, belarrazia bota behar dugu. Negua pasata gero, gure jardinak hola daude. Orduan nahi nitzuen erakutsi belarrazi batzuk niretzat oso interesgarriak direnak. Adibidez, hau belarrazi beresi bat da eta hau udaran gero oso gutxi ureztatu behar da. Así que, interesgarria. Gero, prado japones edo deitzen zaio erderaz, azkenean da belarrazi bat loriak ditunak. Baino,
loriak dituna belarrazia bota behar da, segunta tokitan zertik gero mozten da urtian 2 aldiz. Gero daukagu irusta. Irusta hau botatzen da, badire batzutan tokiak igual arbolanaz, bilan, segun ze tokitan belarrazia inola ere ateratzen ez dena. Orduan, interesgarria irusta deitzen diogu, nik uste dela 3 osto, zertik da lore xuri bat 3 ostokin, baina bueno. Eta gero ja bukatzeko tarte hau, eguzkitako belarrazia eta itzaletako belarrazia. Hori da udaberriko lehenengo lana. Zer gehiago? Geranioak etorri dire, begira nik baditut invernaderoan eginak, txikiak dire oaindikan, baina begira ze politiak heldu diren. Arrotxeak, salmoiak, xuriak eta bar. Geranioak badakizue orain dela urte batzuk ar bat badute, baina eskerrak merkatuan badago produktu bat. Ona da, nik proba guziak egin ditut eta ona da, eta azkenean dire olako kapsula batzuk, alde batetik ongarria badu eta botika du beste aldetikan. Zergatik nahi dut hori orain hastia, zertik gure geranioak horrela gazte-gaztiak berriak direnean, sartu behar dugu olako bat, hilabetian behin landare bakoitzari. Azkenean arra hori zer da? Arra horrek arraultza bat egiten du, arraultza horretikan arraia jotzen da, eta hor gure landaria zer egiten dute zulatu, barrendik ustu dena eta gero tximeleta hori ateratzen da. Orduan, askotan jendia etortzen zate, tximeleta bat du, baina tximeleta ikusi orduko geranioa ondatu da. Asizke, botika hori. Eta gero, 3. lana niretzat politia dena da, zainzuriak edo esparragoak sartu behar ditugu. Bai xuriak eta bai berdiak. Esparragoak badakizu lehenengo urtean, ez dute ezer egiten, eta 2. urtetik hasitzen gara esparragoak biltzen. Egia da, orain sartzen baditugu, igual azkeneko frutuak biltzen dire 9-10 urtetara azkenekoak. Orduan da, behin sartu, baina gero, lehenengo urtea ez, 9-10 bat urte zainzuriak izango ditugu. Orduan, pentsatu dut gaur, nola inoiz, uste dut inoiz ez dugula egin, umiandako zentro txiki bat. Pentsatu dut, zainzuri pare bat sartuko ditugu hemen, gero umiak gurasoekin edo atxon amonekin edo, itxian baratzan pixka bat ibiltzeko. Orduan zer egingo dugu? Besterik gabe, kasu hontan bat xurila, sartuko dugu hemen, lurrian. Hau gero bere tokian baratzan sartzeko normalian atzaparra hauek uretan euki behar dire ordu pare bat, 3 ordu, eta ongi askatzen denean, sartuko ditugu baratzean, begira. Zainzuri atzaparra hauxe da. Politia da, orduan hau baratzan izango zen sartu, utzi, eta gero 2. urtean, hasi behar dugu lurra ematen, zertik gorde egin behar da. Zergatik gorde egin behar da, alik eta xurilena atetzeko gure zainzuria. Orduan, kasu hontan, begira bat gorde egingo dugu miandako sorpresa bezala, besterik gabe. Gordeko dugu horrela pixka bat, eta nola miandako den, begira. Sartuko ditugulako enara batzuk, gero beudek nahi duten tokian jartzeko, eta herramienta txiki batzuk, baita ere umian dako pentsatuak. Badakizue umiak lurra baldin badute eta mangera bat utzizkero, zer gehiago nahi dute, orduan begira. Hau, opari bezala, sartuko dugu horrela, eta hausen horrela. Sartuko diogolako umetxoen dako, eta, gero detailetxon bat nahi baldin badiogu, horrela, txiki bat, beste bat horrela, eta hau izango zen umiandako oparila. Baina umi horiek, lehen esan dugun bezala, gurasokin edo txon amonakin baratzara esparrago landariak sartzera, atzaparrak. Begirat, zentro politia egin dugun umetxo bateri oparitzeko. Gaurkoan hola egin dugu, baina egiteak badaude 1000 olakoak. Animatu zaitez eta olako opariak egin umetxokeri. Eskerrik asko eta hurrengo batara arte. Hau paloli eta 1000 esker. Beti aholko honak ematen, egia esan, tximeleta jateatzean nian beti jarri bertzea jori, eta gero umentzako induna ze gauza eharra. Egia esan, umetxo ire betu, literaturan da eman baina ere bai lorek, baratza, danetik eman bertzea. Guain asko ikasten du txikitan, da hoi gainean eramateko, eskerrik asko, eta hurren arte loli. Gurian betu marmela hau ze harra iten nahi dan. Betu, iten guazen enean, ikustea gero,
ba, 3 jarra bereko ipi askatzeu, hasieran botaion oliluare bai hor da hola. Bai. Orduan, hoi elkartzeko, eta ez plateraratzen deunean olilua gehiagateko alko genuen. Bai. Iragatzi, Bai. edo baitu, hemen dakat, harto irina eta ura. Bai. Eta honek itegu pixkat ligatu. Ados. Elkartu itegu, orduan, nazten dut, botatzen txikiot pixkat, gehiagik gabe, bestela gero lodigila gelditzea. Eta horrek iteuna, ba, gero plateraratzen deunean, Bai. ba, saltxa goxo-goxo gelditzea eta olilu esateatzea. Oja. Vale? Guain hau, utziko temen zu basuan, martxan, honei energia emango jot, antxua pregitzeko, eta bestalde hemen prestatu behar dezu alioli limoiduna, vale? Baratzuri alia botako jozu, arrautza, emango izut gatza eta olilua. Osorik usten dut... Bai, edo bitan. osorikan. Bai, birringailua garrapatuko eta Bai. birrinduko. Gatza bota, eta hori da, geho, maionesa baki zuiten, hola. Behi-behian neuki, zu Ados. bota hola olilua... Pixkanaka. Bueno, batzu pixkanaka, o bestela, betu, nahizun bezala, pixkanaka, o bestela neurrian bota. Neurrian botatzen bazu eta bilen mantentzen bazu ez da moztuko. Ados. Vale? Bueno, eta, esan dakoa, hau honek energia hartzen dunean, ingoitut, irinetik pasalen da bizi eta geho pregitu. Ados. Bueno, zuen liburuak, aria argitaletxeakin, Bai. zenbatero ititu zuen? Bo, orduan aski... Azkon bila junbertzeat hortikan, edo zuen? Ez gauza da, joan den urtean hasi ginela, joan den otsailean. Bai, Beraz, 2025ean, 4 argitaratu genituen. vale, Hiru itzulpen eta sorkuntza bat. ados. Sorkuntza atera genuen hor txurita beltzezkoa lotxo. Hori, eta unek jakasta polita izan zuen. Azkenean, sorkuntza zelako eta txuri beltzezko albumik ez baitzen edo gutxienez ez genuen Ja, ez da hain ezagutzen. beltza emateu, ba, umentzako ez dala hola hain Bai, beltza eraman behar, ez da? justuki, niniek, Bai, hoiek dituzte ikusten, kontrastea handikoak. Ja, Txurita ja. beltzeko liburuak dira oso egokiak ninientzat. ados. Eta orduan ideia horrekin abiatu ginen. Eta ilustratzaileak, Ana Imazek, egan baitzen, ba, ez da euskaraz txuri beltzezkoek behar ditugu haur txikientzat eta hori. Eta gero, aldi berean, formakuntza bat jaso nuen, pixkat nola egan, poesia eta haur txikiak. Bai, Ze garrantzitsua den poesia, bakizu, hitzen musika berezi hori, poesiak duen musika hori, haur txikientzat. Bi ideiak elkartu Bateratu zitzaizkidan, eta pentsatu nuen zergatik ez egin hola txuri beltzeko album bat, baina testu poetiko batekin. Eta etxean alaba bertsolaria dudanez, bai. Beak preparatu zizkizun poesiak? ark idatzi du testua, koplatan, bai, egimatua eta hori. Eta biak elkarrekin aritu dira, ilustratzailea Ana Imaz eta nire alaba, beraz, Aira, Aizpurua Ibargarai. Ze, ona. Eta horiek biek sortu dute albuma, eta arrakasta biziki dega izan du. Gainera, eman diogulako melodia. Azkenean, sehaska kanta bat bezala da, eta grabatu dugu Maia Iribarne iparraldeko kantari batekin, oso ezaguna Ze da artista ere. askazuen iparra, ze artistak, Bai, bai. Holako Eta- materiala egin eta holako jendekin, Bai, eta Gauza gertatzea, bai. ara, grabatu dugu eta entzuten alda, eta orduan, egiten du olako objektu polit bat. Ara, horrek argasta polita izan du. Beraz datorren urtean, espero dugu beste 4 album, behar bada 2 sorkuntza. Eta argi Alba ikusten da, dugu. nola dakizuzuk adibidez, opari abialtzen duzu, nola jasotzen duzu bueltan mezu hori jakiteko arrakasta eukidun ez dueneki, nola dakizu? Orduan, bada, ibiltzen naizelako, azoketan eta jende aldu zait ikustera, lotxo zeona, eta hori. Gero badira sare sozialak, eta bidaltzen dizkidaten mezuak, batzuak bidali dizkidate, bat baino gehiagok, hoien aujak, bai lotxo kontatzen edo kantatzen, eta hori biziki unkigarria zen niretzat, bai. Ona. Eta hauek, esaten zuen bezala, opari jakiteko dia, ez da, esaten zuen bezala hilabetero etxea bialtzeko, Bai. baina gero ere bai argitaletxetan salgai badaude. Bai, liburu dendetan ere saltzen ditugu gure liburuak, Bada, Vale. biztan dena. Vale. Egoaldean ere badira, Euskal Herri osoan, bai, banatuak dira. Bai, nik argidetzetan bidaltzen ditut, baina gero ere liburu dendetan saltzen dira. Ondo. Bo. Beitu, ez Ba- mosteko. Ados. Hemen, bihatza eta erdi baldin badakau, bikoitza olioa botatzen dugu. Ados. No, horrelaxe. Eta ondo fondoan Oita, eukitzen dut. geldi-geldikan euki behan,
Eta beha jungoa, oli joarra bat, gatza bota dio? Ez, Vale. ez dut turbo emanen, ez? Lehen? Hoi da, bestia eman. Vale, hau listo. Hau honea. Hau enenea. Soinu pixkat aterako du, beharko Bai, zu posta ekin. itzegea. Entzute zaigu hemen dakau da. Eta, Mirentxu, umiai, ze motatako historia gustatzen zaizkia? Nik uste dut batzutan sorpresa hartzen dugula. Batzuanik pentsatzen dut, liburu hau irringarria da, eta ongi pasako dute, edo liburu hau pixkat, igual serioa eta etzaile gustatuko. Listo daka, a ver, goraka. Eman. Listo, Listo. bikain. Hain simplea zenik, enun uste? Bai, simple da, hemen. Zukalde oso simple da, ibili miar. Ondo, Osa, eramate dituzu sorpresak. Bai, sorpresak, eta gero uste dut, arpidetzetan hasteko, aujak maite duena dela momentu bat partekatzea heldu batekin. Maite duen heldu batekin, edo gurasoa, edo zaintzen duen heldua. Horre betetzen dio azkenean, ez da? Horrek irakurtzen joenean eta heldua ere emozionatzen denean, edo bere tripekin kontatzen duenean, hori gustatzen zaio. Eta ez da baita espada izan behar, kriston antzerkia eta hotxak eta... Baina batzutan oso egia den irakurketa simple bat, baina historio polit bat. Gertutasuna sentitu, elkarrekin egon, zuke esan desuna, ez da? Hori da. Goxatu, puntu hori, ez da? Eta ibili gauzak bilatzen eta elkarrekin ulertzen eta atzera eta zulen hasieran ejaten izuna, hori gustatzen zaia aurre. Bai. Bueno, eta badakite bai, gero ikastaroak ematen dituzula, ez da? Bai irakaslei, bai bihardunai, leku desberdinetan, nondik noa ebitzen zera? Lehenik nik segitzen dut ikasten, egia da beti badela zer ikasi. Dutik gabe. Baina bai, batzutan gurasoentzat tailexak edo ematen ditut. Hori nola irakurri euskaraz gure aujarekin makizu, holako jamankulu batzuk, edo bai, hain duzuna, irakasle batzuen formakuntzan. Edo ipuin kontaketan, edo bai, hainbat haurtzaindegietako langilei, adibidez. Tiki-tikiei nola ikutu ematen dizu, zea aholku dia gehien bihar ditugunak. Nik uste dut... Ni nire semea labei kontatzeko ipuinen bat edo zerbait horrela. Bai, lehenik eman zaite estu. Haren ondoan. Bai? Garrantzitsua. Hori garrantzitsua. Eta utzi egin den ari zarena. Jarri hor, ipuinako da ez. Baita, azkar. Bai, hola ez du balio. Hori da, denborarekin. Hori da. Nik uste dut klabea hori dela. Gelditzea eta partekatzea momentu hori. Eta zu izatea, aujak ezpadaki irakurtzen, zu ematea haren zerbitzura, ez? Irakurriko izut, baina zuk gidan azazu. Nahi bauzu atzera joaten gara. Nahi bauzu, eta hori elkarrekin partezka. Nintzat hori da klabea. Eta lehen egaten hona, ez da ongi irakurri edo gaizki irakurri hori horrek ez du balio. Ez da mila ahots egiten hasi edo bai, elefanteak, eta besteak, eta baizu. Bai, biztan dena paje pixkat inen duzu, baina igual hasiko zara ahots bat iten, eta hiru ojialde berantago ahaztuko zaizu nola egin zenuen tigrearena. Eta galduko da, ez da. Azkena, hobeda behar ba sentituta egitea gauzak simple, eta bai, horrek ongi funtzionatzen du, bai. Ikain. Bueno, eta ikastaro hauek, personalki, nola lortu aldea, nola topatuko zaituzte? Guri, lehen aipatu dugu aria.eus, webgunean badira nire telefonoak eta behar diren guztiak, eta bai, hortik gehienetan hortik deitzen haute, bai, jendek. Hemen mingaina eman da eman, eta gure errezeta bukatu dugu, Ale oleia hemen limoiduna listo dakau, marmelada ere bai, eta antxuak ere bai. Noa, platera eratzea. Beitu. Hemen hartukoet platertxua. A ber. Harrikoet goiara bat. Sardezka bat. Hor baka beste sarga. Eta hemen beste bat. Vale. Listo. Hau, oinarrian jarriko jau. Hori oinarrian, bai. Bai. Oetxo bat, ingo jau. Guze zuzen mermelada berezi jein deun, Tipulina, irugilarra, kakaoa, kafia, seke jo sartu jau. Estilla, azukria, ospina. Kuter, nahi zuta estatu pixkat? Bai, kogut. Hau zeirute zaizun? Putzin, erregabe, mingaina. A ber. Tori, putzin pixkat, Bai. Vale.
hoi alde batetik. Guain hemen antxua jarriko ditugu. Vale. Berezia, ez da? A ver, relaxe. Izkiona. Ondo, eskerrik asko. Bueno, eta iskiona, zuk egiten dezun lana, Eskerrik asko. Euskal Herriko aur guztiak, sorioneko daude zurekin. Eta zuk egiten dezun lanakin. Eta helduak ebai. Esker. Bueno, hemen, gainetik botako jo guain hau. Eta hor falta zaiguna da, perexil puntxu bat jarri. Eta indeo, gure gaurko errezeta. Eskerrik asko. Mil esker zuri. Eta Indako bibazu, guztiatik. ze polita. Ikusiko Mila gea, esker. eta eramango eskiot. Umiei, oparilla, apuntatuko eta oparilla eukitzeko. Hori da, eta nik bidaliko gustura. Bikain, agur laguna. Agur.